Bai. Bueno, arratsaldeon, ongi etorri 2024ko maiatzaren 30ean ohiko bilkurara. Bueno, printzipioz hasten gea eta eguneko gai zerrendari jarraiki lehenengo puntu izango litzake 2024ko apirilaren 25ko udalbatzarrak egindako batzarraren aktaren zirriborroaren onarpena. Norbaitek dauka zerbait, gehitu, kendu? ¿Te lo traduzco? No, te traduzco yo si quieres. Vale, primer punto. Lo que pueda. Vale. Bai, goian zebilen. Bai. Sí, yo te escucho. Garasi, ¿puedes hablar, por favor? Ahora. Vale, ya está. Bueno, ya da. Konponduta, ez? Bueno, Sí, esaten está egin dena. bien. Lehenengo puntu izango litzake 2024ko apirilaren 25ko udalbatzarrak egindako batzarraren akta zirriborraren onarpena. Norbaitek dauka zerbait adierazteko, aldaketaren bat? Ez. Vale. Aldeko bozkak? Hau batez onartzen da. Bigarren puntu izango litzake 2024ko maiatzaren 25ean udalbatzarrak egindako ezohiko batzarraren aktaren zirriborraren onarpena. Ez dakit aldaketaren bat, zerbait? Bozkatzen dugu. Aldeko bozkak? Hau batez onartzen da. Hirugarren puntu izango litzake Ordizia orain elkartearen Podemoseko zinegotziak kargori uko egitea, hurrengo bi zinegotzi hautagaiek uko egitea eta hauteskunde zerrendetako 5. zinegotzi izendatzeko proposamena. Bueno, hau berez puntu hau ez da bozkatzen, jakinarazi egiten zaio udalbatzari eta bueno, dirudienez Milak erabaki hartu du bere zinegotzi karguari uko egitea. Hori dela eta prozedura martxan jarri dugu, eta dokumentazio guztia edo daukagun dokumentazio guztia helaziko diogu hauteskunde batzordeari, bai Tolosakoari eta baita Madrilegoari, eta ordura arte itxoin beharko dugu, bereek igortzen digutenean kredentziala, berriz ere zinegotzi berria izendatzeko. Zakit zerbait esan nahi duzu. Bai, uste bali madiazu ebentzat zeo zer esango den labur, eta euskera eta erderaz esango den ez alako bakarrik guk hemen garen, baizik eta kanpon ere entzun behar izango dituen edo nahi balin badu ebentzat irakurri edo entzungo duen hemen esandako guztiak. Ea gai naizen, malko batera gabe. Boi. Bueno, dakizuenez, Ordiziako udala zinegotzia naiz, Ordizia orain Elkarrekin Podemos udal talde politikoan. 9 urte igaro dira 2015ko hauteskundetan zuek guztiok hautatuak izan ginenetik. Hasieratik esan nuen kargu horretan, ez negoela bi legegintzaldi baina gehiago,
Hau da 8 urte, baina hau 9. da. Bueno, dagoeneko izan da. Horregatik eta ez garelako pertsonak, proiektuak baizik axola duena, ostegun honetan, gaur, kargoa, zinegotzi karguari uko egiten diot. Jakinda aukera politiko honen zerrendan, sartzeko hain eskuzabal izena eman zuten lankideko batek beteko duela kargu hori, gure taldeko eta gure talde politikokoa. Zuei esker, lortu genuen tokiko politika beste modu bat politikaitea sartzea etxe honetan, ez? Eskerrik asko guztioi zuen laguntzagatik eta guztiok zoriontsu izatea helburu duen proiektu hau sinistu eta bultzatzeagatik. Berdintasunaren, feminismoaren eta justizia sozialaren printzipiotan oinarritutako gizarte lortu nahi duena. Eta, nola ez, zerbitzu publiko indartsu batez beste. Guztiontzako bizi kalitatea, inor atzea utzi gabe. Bueno, keinu honekin, eta hoia guretzako da, keinu honekin, hemizikloa eran batez besteko adina nabarmen murriztea lortzen dut. Hori garbi dago. Nire kargua, Julen Iraolak, betetzen baitu. Tokiko politikan denetaterik dago, baina nabarmena da herritarrek planteatzen dituzten arazoekiko hurbiltasun ideia, ezta? Tokiko politikak harrapatu ninduan, hasieratik hori garbi dago, eta hemen mantendu egin naiz 9 urte gehiegi behar bada. Une ez hain onak, eta une onak eduki ditugu. Baina eskerrak eman nahi dizkizuet, zuekin batera lan egitegatik. Argi daukat, alde politikoak gora berak eduki izan ditugu, errespetuan oinarritutako harreman ona lortu dugu azkenean. Eta desagertasun horiek edo gora bera horiek ere gainditu. Garbi dauket gauza bat, eta hori inork ez dit ukatuko, naiz beste erabatea pentsatu. Eta hauxe da, hemen gaudena guztiok, garbi dauket, ordiziarren mesedetan lan egitea etorri gehala. Ez dauket inongo zalantzarik. Bukatzeko, esan behar dut, urte hauetan ikasi dudan zerbait, hauxe da, zerbait, hainbeste gauzatik ikasi ditutenak bat niretzako oso garrantzitsua. Eta egoera arazo beraren aurrean, irakurketa ideologiko erabat ezberdina daudela eta ditugula, hori ezin ukatukoa da. Baina ikuspuntu ideologiko horiek hurbiltzen dira edo hurbiltzen ditugu tokiko politikak publikoaren defentsa oinarrituta egon behar duela jabetzen garen unetik. Eta ez beste interes batzuetan defentsan, interes horiek legitimoak izan arren. Hau da formula. Denan artean, tokiko politika egiterakoan, hori, publikotasunaren betaurrekoa jarri eta hor dago. Guain erderaz esangoet. Como ya sabéis, soy concejal del Ayuntamiento de Ordizia por el Grupo Político Municipal Ordizia Orain Elkarrekin Podemos. Desde que las elecciones del 2015 fuimos elegidas por todas vosotras. Desde un principio afirmé que no estaría en este cargo más de 2 legislaturas, que yo creo que es más que suficiente como para hacer lo que haya que hacer. Esto son 8 años. Sin embargo, este ya es el 9º. Y digo esto porque yo entiendo que más tiempo, aunque haya que estar, y efectivamente, de hecho, pues cabe circunstancias en las que haya que estar, lo que sí es importante es que entre aire fresco y que de estos pequeños vicios que tenemos ya, los que llevamos unos años, pues se superen. Por eso mismo y porque no somos las personas, sino los proyectos lo que importan, este jueves, hoy mismo, presento mi renuncia al cargo de concejal, sabiendo que este mismo va a ser ocupado por uno de aquellos compañeros o compañeras que tan generosamente dieron su nombre para integrar las listas de esta opción política. Gracias a vosotras conseguimos introducir en la política local, a nuestro entender, una forma distinta de hacer política, algo distinto. No, yo no estoy diciendo que haya sido la repera, pero un poco de aire fresco yo creo que sí entró. Gracias a todos por este apoyo
y por creer e impulsar este proyecto que lo único que pretende es lograr que todos y todas seamos más felices en este municipio. Una sociedad basada en los principios de igualdad, feminismo y justicia social y construida sobre la base de unos servicios públicos fuertes. Esto es muy importante a mi manera de ver con estos años de experiencia que he tenido en lo local. Calidad de vida mejor, pero para todas y para todos, esto es importante, y no dejar a nadie atrás. Para mí es una de las cuestiones más importantes en el ámbito, mínimamente en el ámbito local. Bien, con este gesto, como ya he dicho antes también en euskera, consigo que se reduzca de manera muy importante la media de edad de este hemiciclo, ya que el cargo lo ocupa Julen, que es bastante más joven. En la política local, lo cierto es que hay de todo, pero lo que más, a mi manera de entender, sobresale es la idea de la cercanía en la problemática que plantea la ciudadanía, es decir, escuchar, más que preguntar, escuchar, estar en modo escucha ante la ciudadanía para saber cuál es realmente el problema que le afecta. Bueno, yo creo que es innegable y es cierto que la política local me atrapó y bueno, yo soy defiendo férreamente esta política y además creo que el otro día comentábamos, ¿no?, que tendría que ser obligatorio que todo el mundo pasase por aquí, ¿no? Es como la de la comunidad de vecinos, pase usted por ahí y sabrá lo que hay. Bueno, pues pase usted por la administración local, por el ayuntamiento y sabrá lo que tiene, ¿no? Bueno, hemos compartido, me dirijo ya a vosotros directamente, hemos compartido no tan buenos momentos, pero también buenos momentos. Y no tengo más que agradecimiento por haber trabajado junto a vosotras. Tengo claro que a pesar de las diferencias políticas hemos conseguido un nivel de relación buena, basada en el respeto, y que todas las que hoy estamos aquí, no tengo ni una duda, tenemos como elemento común denominador trabajar en beneficio de las y los ordizierras. También me dirijo a Naya y a los trabajadores, que me he olvidado de vosotros completamente en este pequeño discurso. Mila esker zuei ere bai. Terminar diciendo que si hay algo que he aprendido estos años es que ante una misma situación hay lecturas ideológicas distintas. Se me ocurría antes, y no lo he dicho en euskera, pero se me ocurría antes, bueno, pues Chindoki, ¿no? Lo mires por donde lo mires, todos los ángulos que lo mires es totalmente distinto. Ninguna cara, ningún ángulo es el mismo, ¿no? Bien, pero estas situaciones, estas lecturas ideológicas distintas se acercan en la medida en la que se tiene en cuenta que la política local no puede estar basada sino en la defensa a ultranza de lo público y no de otros intereses, por muy legítimos que estos sean. El Chindoki siempre será Chindoki, lo mires de donde lo mires. La política local tiene que estar basada en lo público. Y lo público será siempre lo público, no puede ser otra cosa intermedia. Y yo entiendo que esa es la fórmula. Y nada más que decir que niretzako gora República, gora bukatu beharra dauket, bestela ezingo zen, eta bueno, bukatzen denean, amonanen zeo zeratuko deula dena. Beno, nire aldetik bintzat eta langileen aldetik plazer bat izan da. Apena, guretzako. Bueno, jarraitzen dugu. Gure aldetik baita, bakarrik esan, eskerrik asko bideo honengatik. Pixkat unkitzen hau elkarrekin sartu ginelako etxe honetan, guain dela 9 urte esan duzu, errez esaten da. Eta hori, plazer bat izan dela bidea egitea eta pixkat begira datzera gota eta uste dut, eta hortan ere ustetenak ados egongo gehala, zerbait edo hobetu deula gure arteko harremana, gai ezberdinei naiz eta puntu ezberdinetatik heldu eta ideia ezberdinetatik edo leku ezberdinetatik abiatu abentzat lortu deula beste modu esango nuke hobego baten gure artean harremantza eta horregatik bakarrik nik uste berezi izan dola. Eskerrik asko. Por mi parte, decirte que te lo decían bajito, que gracias, porque yo he compartido muy poquito tiempo contigo, no todos los años que has estado, pero evidentemente el poquito tiempo que hemos compartido, pues te has preocupado mucho por las condiciones de
de los y las ordiciarras. Y creo que si una cosa también ha caracterizado el trabajo que hemos hecho conjuntamente, pues ha sido eso, ¿no? El respeto también entre nosotros y sobre todo el pensarlo primero en mejorar el pueblo. Y como bien decíamos, tenía que ser obligatorio. Creo que has cumplido con creces con estos 9 años, pero eso no quita que bueno, pues al final trabajar juntos, ¿no? Se echa de menos, ¿no? Cuando en este caso te vayas, pues se te va a echar de menos, pero como te decía, gracias por lo aportado, porque creo que entre todos hemos conseguido llegar a muchos acuerdos que van a mejorar y han mejorado las condiciones de la gente del pueblo. Entonces nos seguiremos viendo en el pueblo. Gracias. Guain, ni ez naiz izandik hola ekipoa gaina jartzen unkitu naiz, bueno, hemen kasi batea hasi ginen, ni zure ondoren, urte bete ondoren, horre hon ginen, eta uste iritsi gala azkeneko urte hondan erlazioa bozeramailea izenez gehiago ukitzea, eta benetan eskerrik asko, oso usten dut giro ona daukeula udaletxen, gure arten, giro politia aturrek esan du bezala, lortu deula, eta, bueno, zure ikuspuntutik eta errespetutik, beti danok hemen, nahiz eta esan duzun bezala ikuspegi ezberdinik uki, errespetuz jokau deula, eta eskerrik asko baiz. Besteik ez. Ahora me toca a mí, ¿no? Esto no podría pasar la oportunidad para... Me quito esto porque si no... Para agradecerte también. Bueno, en privado, nuestro grupo ya sabes los sentimientos que tenemos. Sabemos que te vamos a tener muy cerquita, pero quiero hacer público que te echaremos tantísimo de menos. Muchas gracias por siempre estar del lado de lo público, por esa lucha constante que has tenido a favor de la escuela pública, por permitirle a esas familias que no podían tener un acceso a la escuela infantil optar por ese cupo que tanta falta les hacía, por estar del lado del feminismo, por luchar por esa escuela del empoderamiento y por muchas tantas cosas que nos dejas de listón a quienes vamos a estar en este espacio muy alto, muy alto. Es que ricasco. Vale. Bueno, zaila jarraitzea, baina jarraitzen dugu, ez? Bestela hemen. Bueno, laugarren puntua izango litzake Ordiziako udalaren eta Gipuzkoako Foru Aldundi arteko gizarte politika arteko lankidetza hitzarmena bertan bera uztea. Bueno, komentatu genuen, berez kompetentzia aldundiaren kompetentzia bada, eta da izango litzake prestazio ekonomiko jasotzen dituzten herritarrek jasotzen duten zaintzaren, kalitatearen jarraipena egiteko eskatu zitzaigun Ordiziako udalari gure baliabide personalak erabiltzea. Hasiera batean froga egin zen, baina egia da ez daukagula personal espezializaturik lanketa hori egiteko, eta daukagun personal ere gure eskumenetara bideratzea tokatzen zaigula, ez? Orduan, teknikaria edo gizarte arloko teknikariak egin duen txostenaren baitan, eskatzen zaiona da aldundiari kudeaketa hori, enkominda de gestión delako edo kudeaketa hori bertan bera uztea. Eta hori da bozkatzen duguna. Ezaki baten batek zerbait daukan galdetzeko. Guk kontra bozkatuko dugu, usten dugu guk beti kontutan izanik Foru Aldundien eskumena dela eta berak finantzatu beharreko gauza badela. Gure partetik uste dugu, udalen eskutik jarraipena izatea, hori balore bat ematen dela zerbitzuri, ez? Datu udalak dauzkelako, bertan jasotzen den datu horiek. Eta netzako gainera uste dut biharre baita gai hau landu behar dela, ez? Foru Aldundien usten dugu. Bihar landu behar den gai bada, eta orduan eskatzen dugu ez bozkatzea baizik eta. Bertan zeiten den arabera, zer adosten den, eta zeitzetien den, eta atzeratzea. Urrengo hilabeteako, ezagit, ondo iritsi zaizuen edo ez, baina gure kontutik hori izango eskatzen dugu.
Ez, beste gabe aipatu, guk hau merkatu plenoa ekartzen balin badego azkenen dela ongizateko koordinatzaileek eta teknikarekin dako txosten tekniko baten oinarrituta, nun aipatzen dan, eta ez da bakarrik gastu ekonomiko bat aldundik iten dola, baizik eta kudeaketa eta jarraipen hori ere bertan beraiei dagokiela, proba intzala bertatik beste modu batzuta norbait kontratatuta jarraipen egiteko eta etzola funtzionatu azaldu genuen bezala, ze azkenen beste norbait ekartzen zan beraientzako erreferente etzana eta horrek ere sortzen zituen eonezinek erabiltzaileen arten eta gaur-gaurkoz dauzkeun baliabidekin ez gea gai erantzuteko zerbitzu horri ez dagokiguna gainea. Orduan, iruditzen zaigu ardura zeindako txosten tekniko bat dela eta horregatikan ekarri dugu proposamen hori plenoa. Gu alde bozkatuko dugu eta alde bozkatuko dugu zeren alde batetio, ikusten da diputazioko eta foru aldundiko ahalmena dela eta beste aldetio ere ikusi izan ditugulako hainbeste urte pasata, goiko entidadea, bai foru aldundia, bai Eusko Jaurlaritzak, behain ahalmenak, udaletxe, udalai pasatzen die, baina diru jakin batekin, presupuesto edo aurrekontu batekin edo diru kopuru batekin. Naiz eta zerbitzu hori kosto gehiago izan, diru kopurua berdine eta rekurtsoak berdinek ematen ditu. Orduan hori ez da posible. Egia da zerbitzu horiek, hori gertutasun hori ematen duela udalatik egitea. Baina ez da posible udala ere behartzea diru kopuru edo berain aurrekontutik diru hori jartzea plusa bezala zerbitzu hori emateko bere eskumena duenen. Gu alde gare eta bai igual errekinimentu bat egin beharko litzaioke bai diputazio eta bai Eusko Jaurlaritzari gauza guzti hauetan, esan ez baiezkoa egingo dala udalan, baina dirua mesedez aldana, behar dana emateko udalai ere, zerbitzu hori behar dan bezala emateko. A ver, yo por mi parte quería comentar varias cosas. En cuanto al convenio de encomienda entre la Diputación y los ayuntamientos, establece como objetivo en ese convenio el prestar, pues de alguna manera, una atención cercana, continua e integral, lo leo tal como lo pone, a las personas perceptoras que aconsejan contar con la colaboración de los servicios municipales para esa labor. El seguimiento tiene por objeto comprobar que, y esto me parece muy importante, que persisten las condiciones adecuadas de atención, de convivencia y de habitabilidad de vivienda, garantizar la calidad de los cuidados y prevenir posibles situaciones de desatención, realizando el seguimiento de la calidad de la atención recibida por parte de la ciudadanía perceptora de prestaciones económicas de dependencia. Por mi parte, yo lo que veo aquí o lo que a mí me falta es un poco de información. En la comisión, cuando hablamos del tema, especificamos o requerimos que se nos facilitara el informe y también se solicitó a ver si se había hablado con Diputación. Entonces, se nos trasladó que sí, que había habido diferentes conversaciones con Diputación sobre este tema. Entonces, sí que me gustaría tener un poquito más de información para ver exactamente, primero, por qué se está cubriendo o si no se puede cubrir por otra persona que no sea la persona que en este momento pues, lleva el tema de servicios sociales, porque igual, habría que ver en este caso cuál es la situación. Creo que el tema es más complejo. ¿Cuál es la situación ahora mismo del Departamento de Servicios Sociales y por qué no puede atender este servicio? ¿Y cuál es el motivo en este caso? Porque si el servicio requiere de algún coste un poco mayor, si Diputación estaría dispuesta a darlo o si tuviéramos que asumir nosotros dependiendo del beneficio que eso supondría para la ciudadanía de Ordizia. Sí que pienso que es un tema importante y que al final cierra un poco un círculo que completa toda la ayuda, en este caso a las personas más vulnerables, porque creo que esta es una pata más, o sea, no es la única. O sea, está la ayuda a domicilio, el centro de día, los pisos tutelados. Este seguimiento a mí me parece importante y la cercanía como
comentaba Joseba respecto del ámbito local, me parece muy importante, ¿no? El tener ese seguimiento para terminar de ver pues, cuáles son los servicios que les podemos dar y cómo se está llevando a cabo. Entonces, a mí sí que me falta un poquito de información. Creo que además va a haber alguna reunión mañana sobre este tema a la que acudirá alguna persona técnica del ayuntamiento. Entonces, yo sí que me gustaría que lo aplazáramos un poquito más para tener más información, porque si no, en este caso, ahora mismo mi voto sería en contra con los datos que tenemos. Nik uste dut aipatzearren orain arteko eredu honek argi eta garbi ikusi da ez dula funtzionatzen. Banazuk aipatzen zendun, bueno, edozein momentutan gizarte zerbitzutako koordinatzaileekin bildu zaitezkete, baina nahiko lan badaukate gureak dien eskumen horiek hartatzen. Leheno Milak ere aipatu du, eskumenen banaketa bat inzan, eta azkenen eginkizune edo enkomienda gestion eredu hau erabilita, horregatik esan nahi dut ez dugula bertan bera utziko baizik eta bozkatu ingo dugula zerbait argi gelditu baldin bada azkeneko urte hauetan da eredu honek ez dola balio. Ez dakit beste bat etorriko dan, ziurrenik aldundiak planteatu beharko du beste modu bat, eta beste modu horrek ekarri beharko du beste finantziazio bat. Zegoain arte eredu honekin lortu dan gauza bakarra izan da, bueno, epe motz bateako edo hilabete batzutako kontratazio batzuk egitea horrek dakarren guztikin, ez dalako azkenen egonkortasuna lortzen, ez dalako lortzen ere, nolabait esperientzia badaukaten pertsona batzuk izatea, Inoak ere aipatzen zon, erabiltzaileei ere arrotz egiten zaien beste pertsona bat haste zaie deika etxera juten eta bar, orduan jarraipen hori ez da espedientea egiteko zerbait. Agian aldundiarentzat egia da herritar hauek, urrutiko egon daitezkela, baina hemen gizarte zerbitzutatik eredu honek ekarri dona da kontrako norabideen azkenen emaitzak izatea, ez? Erabiltzaile horiek babestuta sentitu baino sentitzea pertsona arrotz batekin, ondo ere zartatzea, pertsona horien egonkortasuna ere ez da mantendu ahal izan denboran, orduan aldatzea behartuta gaude, orduan momentu baten nik uste denak ados gaudela, herri mailan eman dezakegun zerbitzua izango dela herritarrentzat gertukona eta zentzu baten hurbilena eta hobena. Baina edozein modutan ere ezin da eman. Saiakera egin da, badakigu gaina aurretik ere hitzen gendun koordinatzaileekin eta beste udal batzuk ere bide hau hartu dute, momentuz beraiek ere ikusten dutelako nahiko lan dutela, gurek dien eskumenak kudeatzen, eta ondorioa da modu hontan kudeatzen, aigala gaizki kudeatzen, eta gainea erabiltzaileei ere ez gaudela kalitatezko arreta bat ematen, ez? Orduan, horregatik egiten da proposamena, horrela ez gaude ondo ematen, zerbitzua ez dugu ondo ematen, eta horregatik planteatzen da, hau bertan bera uztea, ez lan hau egin nahi ez dalako, baizik eta baldintzak ez daudelako eskatzen zaigun lan hau ondo egiteko. Orduan, nik horregatik esaten nuen ez dugula kontuko, ze bai uste deu, hitzarmen hau, bertan bera utzi barra daukeula, eta bihar bilera batengo da, eta seguraski bilera gehiago di, eta beste eredu bat, edo beste modu bat planteatzen baldin bada, baldintza hobego batzuk, eta pertsona egonkorrago bat, edo nik ez dakit, edo eskualdeka, edo nola planteatzen baldin badu beste kudeak eta eredu bat, pentsatzen dut ez denak hau dozengo geha, eta barrunean goga, baina eredu honek eman beharrekoak nik uste eman ditula, eta azkenen gaina, guk behintzet konfiantza oso daukagu, bai gizarte zerbitzutatik eta koordinatzaileek egiten duten kudeaketan, eta beraiek egindako proposamen bat da, beraiek teknikoki argudiatutako gaina zerbait da, eta uste dugu bide eman behar digula. Horrek ez du esan nahi, hemendik ez dakit, hilabete batea, o hilabetea, 3 hilabete eta beste hitzarmen eredu baten aurren egotea, eta esatea, berriro saiak eta ingo dugu. Orduan bozkatu ingo dugu. Aldeko bozkak. PNV eta 2 Podemos. Aurkako bozkak. PNV eta PS. Onartuta gelditzen da.
bosgarren puntua izango litzake Ordiziako San Juan hirigintza jarduerarako eremuan alokatzera bideratutako babes ofizialeko etxebizitzen sustapena ahalbidetzeko Ordiziako udalaren eta Bisesaren arteko hitzarmenaren behin betiko onartzea. Dakizuenez hau aurrekoan pasa genuen, behineko bezala, eta, zoritxarrez genuen, normalean klausula jartzen dugu, ez baldin badugu inongo alegaziorik, printzipioz behin betiko izar hartuko lukela, kasu honetan ez genuen horrela egin, eta, ez da inongo alegaziorik egin, ziurtagiria idazkaritzetik egin da, eta horren baitan tokatuko litzake behin betiko onarpen egitea. Bisesa gaina atzeti daukagu, beraz, alen bailen egiten dugun, eta, iragarkia bialtzen dugunean, indarren sartuko. Ez dakit norbait zerbait daukan esateko? Bozkatzen dugu. Aldeko bozkak? Hau batez, onartuta gelditzen da. Seigarren puntu izango litzake, kreditu gehigarriaren berri ematea. Ebazpen izango litzake 2024-07-5. Eta, printzipioz ez da kontu hartzailea ez da, eta kontu hartzailetzeko teknikaria gaur ere ez da hemen, bajan daude biak, eta azaltzeko. Hau, batzordean azaldu zen bezala, dekretu bidezendako aldaketa bat da, eta, gureakekin daukagun kontratu mota edo aldaketa batik edo, hori mantentzeko behartzan urte hau bintzet izteko behartzan funtsio hori da, eta gero ez lehipenera atera barko da, jarraikortasun bat emateko, informazio batzordean pixkat azaldu zen bezala. Orduan, aspalditik ez lotu gabe zegoen gai bazan, eta azkenean bai urgentzia edo bai eskatu zigutelako gaia ezintzala gehiago pixkat dilatatu, bai erabilizan modu hau, eta datorren urteko aurrekontun lanketan, beste zehaztasun batekin landu barko da, gai honekin, bai lizitazioara begira, ze lizitazio mota ateratzen dugun, zenbat urtetara, zen modutan, eta programan baldintzak ere bere hortan mantendu behar ditugun, edo aldatu behar dira, baina egia da oraintxe, egun zegoen errealitate bazala, lotu gabe geldituta zegona, aurrekoa bukatuta zegoelako, eta horregatik egin zen aldaketa. Gure taldea bakarrik esan nahi dugu, onbidatzen zaitu egugula, hausnartzea ere gure herriko osasun mentalan arazoa hori ikusita, pixkat referente, aiatu zaigu olako ez aurreko transferentzia egindako proposamenarekin ere, eta guk abstenitu egin ginela, uste. Hori ere importantea, gai bezala oso importantea dugula herrian. Orduan berri ematen da, bai? Oso ondo. 7. puntuan, izango litzake 2025 urterako egutegiaren onarpena. Antolaketa batzordean ere komentatu genuen, Euskal Autonomia Erkidegoko 2025 urterako langileen edo jaiegunen egutegi ofizialaren onarpena egitea eskatzen zaigu. Eta, printzipioz, Euskal Autonomia Erkidegoan jada jarrita dauzkagu jaiegunak, eta gero falta zaizkigu tokiko jaieguna zehaztea. Eta zalantzaz egoen, izan, zehauten gaine uste dut, eritzen dela larun bata, elegandea, ez? Bai, datorren urtea begira, bi aukera genitun, ze egia da, Santana eguna larun bata tokatzen dela, olakotan, askotan, aurrera edo atzera juten da, 27ko harrian eguna igandea tokatzen da, eta atzera baldin bagoaz, 25 Santiago eguna ere jai da, eta sortzen zen dikotomia bat 24 edo 28 arten. Egia da ez genitula olako argudio esango dugu solido batzuk alde batea edo bestea erabakitzeko, eta ordizianekin harremanetan jarri ginen, gehien bat ikusten gedulako, ordizien jaiegun hori hartzeak eragin handina merkataritzan izan dezakela, ez? Eta orduan, bai kontsultatu goenien, behaiek zuzendaritzan planteatzeko 24 eta 28 arte hortan zegoen behaientzat hobeto etor
etorriko zitzaien, azkarrago bukatuko dugu, etorriko zitzaien bitako egun bat, ez? Eta azkenen adirazi digutena, beraiek, bai, begirat hausnartutela, baina beraiek ez da ere ez daukatela batea edo bestea erabakitzeko olako pisuzko argudioik, eta gu pentsatzen genuen, 24 azkenen festan hasiera eguna izan da, eta festak egon da, igual logika gehiago zeukala, 24a planteatzea jaiegun bezala, eta ez 28 dagoeneko jaiak igual bukatu diela, ez? Eta bai planteatu behar genizuen, datorren urten, Santana egun hori atzera 25ez, 24 atzeratzea eta 24 planteatzea, herriko jaiegun bezala. Ez dakite beste argudio ere bat bali mahaukezue, baina... Orduan hori izan, justu ez zaizuela bidali exactamente zeguntzan, baina proposatzen dena da 2025-en Uztailako 24. Guk esan genuen bakarra zen, ordizianekin adosteko, herrikin batzorden hori danok adostu genuen hori, esateko. Eta hori da, eta hori izan, jesta, ez dago. Bai, ez falta dena da aldunditik jartzea, egun jartzen da, diputaziotik aldunditik egun jartzen da, eta normalen izania zen dugu izaten. Izaten dieki bat herrikoa eta bestea provintzikoa. Aldundia jartzen duena. Bai. Hau edia Eusko Jaurlaritza jartzen dituna, 14 egundia, 12 Eusko Jaurlaritzatik jartzen dira, eta 2 tokiko jaiegunak. Bata aldundia jartzen duena, eta normal izaten da, Gutzaia edo Gipuzkoako San Ignacio eguna, ez balin bada eroitzen astezean, eta bestela pasatzen da uste dut Arantzazuko Birjinara, baina kasu honetan 31, eta bestea da herriak jartzen duena. Udalerriak jartzen duena. Beraz, 24 orduan, bozkatzen dugu, aldeko bozkak, hau batez. Eta ondoren dauzkagu 2 mozio, bata da Ordiziako EH Bildu. Barkatu? Barkatu, gai ordenean bai, baina bat zirriborran ez da bale. Bale. Orduan izan gentzeke, 8. apirileko alkatetzako dekretuen berri ematea, B24-05-42-tik, B24-08-08-ra. Berri ematen da. Ondoren, orduan 9. hamargarren puntu bezala, 2 mozio dauzkagu, gai pareko txukoak, baina bata izan zen Ordiziako EH Bilduk aurkeztutakoa, eta bigarrena da JPNV eta Grupo Municipal Sozialistak aurkeztutakoa. Ez dakit irakurri dituzuen, banaka egiten ditugu 9. Bai, guk zentzu hortan esan, bide eman geniola, ez da gure mozioa, baizik eta, baina Asierrek defendituko do, baina bide eman geniola, herritar plataforma batetik etorritako mozio honi eta zentzu hortan, egia da baitzen dugula, badakigu ondoren beste bat ere planteatu zala EAJ eta PSen aldetik. Zentzu baten, gero ondoren besteari buruz ere hitz egingo dugu, baina alde batetik baloratu dugu eta ez zitzaigun egokia iruditzen mozio hau beste bategatik ordezkatzea, eta, agian, eskerri utziko diote, hau defenditzeko, eta gero nik uste dut beste kontramozioaren inguruan, bai azalduko dugula gure jarrera. Atxaldeon. Israel nahita da bonbardatzen Gazako zerrendan eta Zisjordanean bizitoki auzok, eskolak, errefuxiatu esparrok, ospitalak eta ambulantzik, eta nazioarteko zigor-gorteko fiskalak ikerketak hasi ditu gerra krimenengatik. Eta giza eskubideen aldeko erakundek eta Nazio Batuen agentzik premiazko dute nazioarteko komunitatek neurrik hartitzan sarraski hori geldia azteko. 2023ko urrin 7tik, 2024ko urtarrian 4, 29.918 pertsona baino gehiago hil zituen Israel Gazan,
eta horien artean 9.729 haur gutxienez. Save the Childrenek salatu do, Gazako zerrendan aurren heriotza gehiago izan dela azken hilabeteotan 2019tik munduko gatazka guztietan baino. Erakunde horren arabera, ume bat 10 minutu erabiltzen da Gazan. Nazio Batutako adituk ohartarazi dute Palestina osoan gertatzen ari dana genozio dela, eta gobernuei eskatu die ekintza pasatzeko. Esanez, Israelen aliatuek eta ere erantzukizuna dituztela eta orain jardun behar dutela, genozida izaerako ekintza bidebez hori gaiztoko eragozteko. Alde guztiek beren bete behar dituzte nazioarteko zuzenbide humanitarioaren eta giza eskubideen arabera. Genozida delitua prebenitzeko eta zigortzeko konbentzioaren lehenengo artikuluak Espainiako estatua sinatzaile duenak, estatuak behartzen ditu gizateriaren aurkako mota horretako krimenak prebenitzeko eta zigortzeko neurriak hartzera. Gogora dezagun gainera, genozidio hori herri palestinar baten aurka egiten dela. Amnesty International eta Human Rights Watchek salatzen duten bezala, hamarkadak daramatza herri palestinar baten aurka. Armak enbargatzea ezinbesteko urratsa da norabide horretan eta bete behar morala ez ezik legezkoa ere bada. Espainiako esparru juridikoan jasotzen den bezala, izan ere, debekatu egiten da armak saltzea gatazkan dauden herrialdei edo giza eskubideen urraketa handiak dituzten herrialdei. Hau dira arauek. 522.000 eta 7 legea, abendun 28koa, defentsarako eta erabilera bikoitzeko materialaren kanpo merkataritzaren kontrolari buruzkoa, bigarrena, armen merkataritzari buruzko tratatua Espainiak 2014ko martxoan 17 berretsi zona, eta hirugarrena 2008ko jarrera bateratua 954 aspe. 2008ko abendun 8koa, teknologia eta ekipo militarren esportazioak kontrolatzeko arau komunak zehazten dituna. Aurretik ere, antzeko erabakiak hartu izan ditu Espainiako gobernuak. Hala nola, Libian 2011an armen salmenta etetea, PSOE agintean zegoela, edo istiluen aurkako materialaren salmenta Venezuelan. 2014ko abuztuan Israeli armak saltzeko aldi baterako etenaldiaren aurrekaria ere badugu. Data hartan, Mariano Rajoy presidente zela. Israelek 2205 pertsona palestinar erail zituen Gazan. Horietatik 528 haurrak. Garai hartan, arma enbargoa justifikatuta bazegoan, gaur ezinbestekoa da. Garrantzitsua da, arma enbargoa bi norabidetan ulertzea. Hau da, Israeli armamentua eta segurtasun teknologia saltzea eta erostea debekatu behar zaio. Espainiak saltzen dituenak, baina askoz arma gehiago erosten dizkio Israeli. Israelek Palestina erabiltzen du, batez ere Gazako zerrenda esperimentazio eremu gisa, arma berriak eta errepresio metodak probatzeko. Eta gero, esportatu egiten ditu, munduko biztanleria bizidiaren aurka erabiltzeko. Produktu horiek borrokan frogatutako gisa iragartzen dira. Eta hori balio erantsi bat bihurtu da segurtasunaren eta nazioarteko defentsaren merkatuan. Israelek sustatzen duen marka borrokan probatua da. Eta Palestinako populazio zibilari buruz probatu diren produktuei egiten die referentzia. Genozidio baten kontuak, genozidio batek kontuak kitatzea ekarri beharko luke. Eta ez etekin ekonomikoak poltsikoratzea. Espainiako estatuko gobernuek ez ezik, Eusko Jaurlaritzak, Nafarroko gobernuak eta tokiko administrazioak ere mundu osoan bakea mantentzen eta giza eskubideak errespetatzen laguntzeko erantzukizuna eta bete beharra dute. Eta horretarako, Israelek Palestinako herriaren aurka egiten dituen krimen sistematikoen aurrean duen zigorgabetasuna amaitu behar da. Giza eskubideak betetzen direla, ziurtatzea administrazio maila guztietara edatzen den bete beharra da. Hala nola, Israelgo enpresa konplizetan inbertsio publikoa kontrolatzea. Egia da, estatuetako eta lurraldetako gobernuek zeregin garrantzitsua dutela giza eskubideen sustapenean eta babesean. Baina, tokiko gobernuek abangoardian egon behar dute eta pertsona guztientzako giza eskubideen errespetua bermatu behar dute. Eta horregatik, Ordiziko udalai, pasadizu egon mozioi proposatzen dizugu. Ez dakit hori lehitu hartzen, bai. Eta orduan baur eskatzen duguna da, Palestinan beralako suetena eskatzea eta gobernuari eskatzea Gazako zerrendan laguntza humanitarioa sartu eta emango dela ziurtatzea. Beti ere langile humanitarioen babesa bermatuz.
Biztanleria zibilaren aurkako eraso guztiak salatzean, eta nazioarteko eskubide humanitarioekiko eta giza eskubideen nazioarteko zuzenbidearekiko errespetua eskatzea. Nazio Batuen erakundeak, gerra krimenak eta gizateriaren aurkako krimenak, genozidio eta apartheida barne, amaitzeko eta zigortzeko behar dituen mekanismoak aktibatuz. Onartzea, okupazio koloniala eta apartheida direla gatazkaren egiturazko arrazoiak, eta nazioarteko komunitateak, Nazio Batuen ebazpenak eta giza eskubideen nazioarteko zuzenbidea bete behar dituela, bake justu eta iraunkorra eraikitzeko berme gisa. Israelgo gobernuarekin harreman instituzional guztiak etetea behin betiko suetena izan arte. Palestinako herriaren giza eskubideak bermatu arte eta Israelek nazioarteko zuzenbidea eta Nazio Batuen ebazpenak bete arte. Eusko Jaurlaritzari exigitzea edo eskatzea udal honetatik egiten dugun bezala Espainiako gobernuari exigi diezaiola estatuko esparru juridikoan ezarritako betebeharrak bete ditzala eta Israeli norabide biko bahitura militarra ezar diezaiola. Baita Israelekin lankidetza militarreko eta segurtasuneko programa guztiak bertan behera utz ditzala ere, Palestinako herriaren eskubideak errespetatu arte. Eusko Jaurlaritzari eta Espainiako gobernuari Gazako zerrendaren aurkako bonbardaketak eta setioak gelditzeko behar diren neurri diplomatiko guztiak har ditzatela, eskatzea. Israelgo gobernuaren eta haren arduradunen aurkako zigor programa barne, eta Israelgo estatuarekin harreman diplomatikoak etetea nazioarteko zuzenbidea eta Nazio Batuen ebazpenak bete arte. Eta aurreko erabakiak jakinaraztea Inigo Urkullu Renteria jaunei, Eusko Jaurlaritzako lehendakari funtziotan danai, Josu Iñaki Erkoreka Gerrabasio jauna, lehen lehendakari ordea eta Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburua, Eider Mendoza Larrañaga, Pedro Sánchez Pérez Castejón, Espainiako gobernuko presidentea, Jose Manuel Álvarez Bueno, Kanpo Adarrezetako Europar Batasuneko eta Espainiako lankidetzako ministroa, Margarita Robles Carrillo, Defentsako ministroa, Josep Borrell y Fontes, Europar Batasunaren atzerri eta segurtasun politikak erkidegoko goi ordezkaria, eta Antonio Guterres, Nazio Batuetako idazkari nagusia. Bueno, esan bezala, guk mozio hau bere hortan ekarriko dugu eta aurreratzen dugu alde bozkatuko dugula. Ondoren, bigarrengo bat badago, EAJak eta PSek planteatu dezutena, eta egia da, eransten diozutela urriak 7ko Hamasen gertakari horien gaitzespen bat, eta aurreratzen dugu, horrekin ere ez daukagula arazoik, eta alde bozkatuko dugula, baina ustet, ja, sartu egan aste honetan gaina, eta damakigun bilakaera guzti honetan, Hamasen ekintza hori gaitzesteko inongo arazoik eduki gabe ere, ez dugu uste urriak 7an ezer hasi zanik. Gutxienez 1977 baino lehenago atzera inbarko genuke jakiteko hau nondik datorren. Cisjordanian ez dago Hamas, eta Cisjordanian 1977tik hona ia 500.000 kolono judutar daude bizitzen gaur egun, Asierrek esaten zuen bezala, erabateko apartheid egoera baten eta lapurtutako lur batzukin. Jarraitzen baldin badezute zer esaten duten beraiek eta Israeleko ministro ezberdinetaz ari naiz, jarraitzen baldin badezute azken boladan ze adierazpen esaten ari dian, argi eta garbi esaten dira beraien helburua eta irudiak ikustea besterik ez dago Gaza erabat suntsitzea dela. Han bizidian palestinar guztik bertatik atera Afrika edo nahi duten herrialdetara bidaltzea dela, eta beraiek eskubidea daukatela Israel handia eta Israel guzti hori okupatzeko, beraiek esaten duten bezala, jaungoikok beraiei eman zielako, ez? Agian konparaketa oso batzuntzat oso makabroa da, baina nik uste dut geroz eta antza gehiago hartzen ari dela Israelen politika, naziek Alemanian egindako politika horretan, beraiek ere uste dutelako, garai batean arraza-arioa beste batzuk zian, baina beraiek uste dutelako jainkoak aukeratutako arraza diela eta beste guztiak orain ere esaten ari dira, mundu guztia ere beraien kontra baldin badaude, beraiek aurre ingo dietela. Orduan,
Palestinak ez dauka ere ejertzito bat, ez dakit gerra bat deitu aldizaiok egun, ze ez dauka defenditzeko aukerarik ere ez, eta ja aste hontako irudiak ere, bueno, ez dakit zenbat irudi gehiago behar ditugun, baina ja, kanpin dendak ere ez dira, dendetan zeuden pertsonei erasotzea eta bizirik erretzea aurren kopurare ez dakit zenbat esango dugun, bai, urriak 7ko gaitzetxiko dugu eta ez dauko inongo arazoik, baina urriak 7koak honekin uste ez daukala ez zerikusirik eta ez loturarik. Biak gaitzetsi ditzakegu, baina ja uste dut hemen aipatu da, ONU dago, Genevako eta konbentzioko urraketa guztiak hor daude, Hagako tribunalak ere ateratako azkeneko epaiak ere hor daude, esan nahi dut, ez dakit zenbat erakunde ofizial, beste batzutan esaten dugun bezala, daude esan onartezina dela bertan gertatzen ari deana, letra guztiekin esan behar dela bertan dagoeneko genozidio bat gertatzen ari dela, gerra krimenak ere ematen ari dela, eta uste dut gauden honetan, eta hor ere, autokritika eginda ziurrenek instituzioetatik, gizarte zibila eta herritar plataformak eta ikasleak eta gu baino askoz ez ere modu egokigo batean uste erantzuten ari dela egoera guztioni, uste dugu, eta honekin pixkate bukatuko dut, ados gaude horrekin, eta ondoren aurkezten dezutenean ere alde bozkatuko dugu, baina ez dugu uste hori baldintza bat izan behar danik, mozioa ona ekartzeko eta dagoen bezala onartzeko. Hemen aipatzen dien guztiekin, guk behintzat ez daukagu koma bat eranzteko, eta bere horretan onartzeko pres gaude, herritarren plataformari bide eman ginen, da hola ingo dugu. Gero, zuek planteatzen dezuten horretan ere, onartuko dugu. Ez daukagu inongo arazoik, eta gaitzesten dugu urriak 7an Hamasek egindako ekintza hori, baino berriro errepikatzen dut, ez dut uste urriak 7an hemen gertatzen den, Israelen gertatzen dana zertan hasi zanik, eta lehen esan duten bezala, Cisjordanian ere eguna joan eta eguna etorri antzeko gertakizunak ematen ari dira, eta Cisjordanian ez dago Hamasik. Ez dakit bozkatu nahi zuten, edo batek zerbait esan nahi duen. Perdona. Zain gender zer esango zuen edo EAJak honetaz, baina, gu ados gare mozio honekin, ala eta gogoatz, nik uste igual eskaixen barra gehatu dela. Gure talde politiko oso garbi izan da, hasieratik ere gaiztitu egin zuen Hamas egindako saskarria, baina hori ez dauke inongo justifikazioa hau guztia gertatzen nahiena, eta ez gaian ikuste politikok hitz egiten, ez dakiz zergatik EAJ eta PSOE aurkezten duen mozio hau, zen derechos humanosetik hitz egiten baldin badugu, ez dauke zergatik inongo planteamendu beste bat partido politikotik atera beharra, nire uste, por cierto, hori garbi. Gure taldea oso garbi dauke, ez? Zer gertatzen ari da Gazan. Garbi utzi da ere, eta gainez, ez bakarrik gurea, entzuten zaio Margarita Robles esandako asteburu honetan, esan ez hori genozidioa dela, garbi eta garbi, oraindik geratzen zaigu jakitea zer erabakitzen duen Korte Internacional de Justizia, baina garbi ikusten da hori zer horrekin zer ikusi badaukela. EAJ, PNV eta PSOE aurkeztutako mozioan ikustek la línea, como ir a pedales, ¿es? O sea, la línea más rebajada a la hora de llamar a las cosas por su nombre. Eta orduan, gu lehenengo pentsatzen genuen abstenitzea bigarren mozioai, baina, lehenengoai oso garbi baiezkoa emango digu. Eta esaten dugu lehen aipatu detena partidu politiko bezala, Podemosekoa izan dela hasi-hasieratik esan duena zer gertatzen ari dena, eta zen neurrik hartu behar dira, oraindik neurri horiek ez dira hartzen ari, eta gertatzen nahi zaigu hori, 10 minutero ume bat hiltzen dela, eta holako,
onartu ezina indezentzia politiko bat egiten ari dela, beste guztiak hori, hola, gaudenen bitartean, ez? Guk erantziko genien mozio honei eskaerai, algo así como romper las relaciones comerciales también con Israel, ya de manera inmediata, retirar la embajada de España en Israel, un bloqueo en el tránsito de cualquier tipo de buque sospechoso de llevar armas a través de puertos españoles, exigir el cumplimiento ya inmediato y si no la detención del señor Netanyahu de lo que son las medidas cautelares establecidas por la Corte Internacional de Justicia, adherirse a la querella internacional de Sudáfrica y muchos más otros aspectos. Esaten dugu hau, zeren beira, oso erresa hitz egiten da, oso erresa idazten da, baina oso zaila da Gazan bizitzea gaur egunean. Eta uste ez daukeula justifikaziorik, ez da politiko, estrategikoi, ez da ere, hau onartzeko. Hori da gu planteatzen duguna, eta, bueno, haratago jungo naiz, jakindaia Israeleko gobernu partaide batzukia esaten nahi dela, Netanyahu, bere obsesio pertsonala ere badela, eta, bueno, uste nahi da hiltzen bere pertsona, Israeleko sekustrau edo eraman zituztena Hamaseko, eta bertakoak ere bai. Ni pertsonalki garbi dauket, hasieratik gertatu zanetik, Netanyahu garbi daukela Hamasekin bukauko do, baina Hamasekin bukatzeko Gaza guztiakin bukau behar dela, eta ez da etengo hori egin arte. Gazatik gabe gehatuko gea bere portaeragatik. Nosotros cuando planteábamos la moción, la planteábamos no porque no estuviéramos de acuerdo con la gran parte de todo lo que se plantea en la moción presentada, porque además hay muchísimas cosas que compartimos. Es verdad que se habla del 7 de octubre, pero no como un inicio, sino como un endurecimiento a partir de ahí, entramos como en otra etapa, ¿no? Y respecto al genocidio, yo creo que se reconoce en la moción que hemos presentado, efectivamente se ha reconocido así en otros ámbitos, y yo creo que las diferencias que planteamos en las dos mociones sobre todo se basan en que nosotros confiamos en los pasos que se están dando, que en las reuniones en las que ya se va a evaluar la posible, en este caso, ya se hablan de tomar medidas contra Israel por los incumplimientos, por el genocidio, por todo lo que se está planteando, y lo que entendíamos era que no queríamos nosotros plasmar aquí esas medidas, sino que entendíamos que se está valorando por las repercusiones internacionales además que puede tener este tema, cuando, que es verdad, todo lo que está pasando, todas las muertes que está habiendo, de alguna manera queremos respetar que se tomen las medidas de manera adecuada para que el problema, si cabe, no se encrudezca mucho más todavía. O sea, no solo se trata ya de parar, en este caso, al gobierno israelí, sino que se puede todavía generar un conflicto mucho más grande que afecte incluso a la población israelí, que tampoco tiene la culpa. Entendemos que se están tomando las decisiones y las medidas de una manera muy medidas, y ahí venía un poco nuestra diferencia, que no nos veíamos en la capacidad en el ámbito local de impulsar o de tomar esas decisiones en cuanto a esos puntos concretos que ahí se exigían, y por ahí vienen un poquito nuestras diferencias. Por otra parte, también queríamos insistir en que como punto un poco de paréntesis también se adoptara en la moción la medida de acoger a los refugiados de Palestina. Por otro lado, que se reconociera también los pasos que se estaban dando a través del Estado, como era el propio reconocimiento del Estado de Palestina, que no es ninguna tontería, y que se están haciendo diferentes pasos, que hay diferentes reuniones para evaluar también esas sanciones, o sea, que entiendo que van a llegar, pero entendíamos que no queríamos nosotros dejar plasmada exactamente cuáles eran las sanciones, porque desconocíamos esa repercusión internacional que pueda tener, y por ahí viene un poco nuestra contramoción. Pero desde luego, vamos, total solidaridad con el pueblo de la Palestina, total reconocimiento del genocidio del pueblo palestino y todo lo que se ha comentado. Yo creo que, no sé si vamos a entrar en un debate un poco estéril y lo vamos a alargar mucho, pero yo creo que mientras
cuando inicialmente empezó a sucederse es que no sé cómo calificarlo, esta ignominia humana, esta indecencia, la diplomacia que tenía que hacer su labor, podía haber quizás esmerarse un poquito en presionar a quien tenía que presionar para que tuviese algún tipo de efecto, lo que tendría que tener, y no seguir vendiendo armas a Israel y, bueno, venga, pues porque, claro, para Hamás no se le puede vender. Y quizás eso haría de esa situación una guerra, ¿no? Cosa que no es posible. Igual la legítima defensa del pueblo palestino también habría que tenerla en cuenta. Creo que no se tiene en cuenta. Pero en cualquier caso, mientras ahora ya después de 35.000 asesinatos y todo lo que está, todo que ya creo que tenemos pintado el cuadro y todos vemos, todos en cada uno de los momentos que hablamos de este tema vemos el cuadro perfectamente, está muriendo gente y seguimos vendiendo armas y seguimos teniendo relaciones comerciales y seguimos dándole pábulo de alguna forma al gobierno, bueno, a Israel. Entonces, ¿qué hacemos con esta vía lenta, con esta moción? Que me parece muy bien, igual es un poco ya tardía, igual tenía que haber sido anterior. Yo insisto, creo que nos tenemos que, en este caso, de dejar de tener esa sensación de que todo lo vamos a solucionar por medio de la diplomacia y las medidas de las que Netanyahu, se parte de risa, porque hoy has oído en la Corte Internacional dice, bueno, pues esto lo que hay que hacer, esto nada. O sea, el señor Borrell tiene que decir que eso es de obligado cumplimiento. Él no lo cumple. Es decir, ¿dónde estamos? ¿Qué conseguimos con una moción vía lenta? Que me parece muy bien, que está bien hecha y bien dicha, pero hay que pasar del hay que hacer al hacer. Eso es lo que nosotros consideramos. Lo que yo trasladaba así en una frase es que está ya prevista esa reunión para tomar medidas y sanciones. Entonces, sí que entendemos que ahí se van a tomar esas medidas o sanciones, que igual hasta probablemente sea el embargo de armas, como en algún otro momento se ha hecho. Lo único que nosotros, yo por lo menos no me atrevo aquí a decir cuáles son en este momento, porque no tengo los datos de la repercusión internacional. Entonces, confío en que además, en este caso, el Estado español está liderando este tema, o sea, está haciendo un montón de pasos, como ha podido ser uno de los países que ha reconocido el Estado de Palestina y demás, y confío en que los pasos que se van a dar contemplen esas sanciones. Entonces, a mí el plasmarla aquí es lo que me choca de esta moción. O sea, todo lo demás... es que estoy completamente de acuerdo, como he dicho antes, en el genocidio del pueblo palestino, en la barbarie que se está cometiendo, en toda nuestra solidaridad, todo el reconocimiento de todas las víctimas de todos los asesinatos, por supuesto, y que desde luego confiamos en que se tomen esas medidas y se adopten esas sanciones contra Israel, porque esto ya no tiene nombre. O sea, pero es lo único. Bale. Zerbait gehiago esateko. Ni galdetu nahi nizu markatu zure izena esango jazu. Asier. Bakarrik gauzatxo bat, eskerrek eman Asierri eta mozioa aurkezten duzuen plataforma zibil batei, eta, segi aurrean. Nahi bat zute bozkatzen dugu lehenengoa, Asierrek eta aurkeztutako herritar plataformak aurkeztutako mozioa, 9. puntua. Aldeko bozkak, 6 Bildu eta 2 Podemos. Eta 10. puntua edo mozioa ez dakit irakurri nahi dezuten, edo ja azaldu dezute, eta ez dakitana. La leo, si queréis, rápidamente. Moción sobre la situación de extrema violencia en Oriente Próximo. Cuando se cumple 75 años del comienzo de la expulsión de la población palestina de su territorio y la progresiva ocupación ilegal del mismo por parte de Israel, en los últimos 4 meses, su ejército ha devastado completamente la mayor parte de Gaza y ha matado aproximadamente a 31.000 personas, de ellas al menos 17.000 niños y niñas, según cálculos de UNICEF.
ha dejado 70.000 heridos. Se calcula que otras 7.000 personas permanecen bajo los escombros. Más de la mitad de los edificios de viviendas, además de la mayoría de sus hospitales, escuelas e infraestructuras, han sido destruidas. Los misiles y el cerco impuesto por Israel mantienen a la población sin servicio de agua, electricidad ni alimentos desde entonces. Y la UNRWA ha denunciado que 2 millones de personas, entre el total de 2,3 millones de sus habitantes, han sido expulsadas de sus ciudades, mientras a día de hoy continúan sufriendo los bombardeos y la invasión militar terrestre. El ataque indiscriminado que el Estado de Israel está llevando a cabo contra la población civil palestina es inadmisible y repudiable. La población civil, que nunca puede ser un objetivo militar, está bloqueada en la que llaman la cárcel a cielo abierto más grande del mundo. Al mismo tiempo, nos preocupa mucho la violencia creciente en Cisjordania, ejercida por el ejército israelí y colonos judíos, disparando de manera indiscriminada e intimidando y destruyendo las propiedades de los palestinos. Este último incluso ha sido reconocido el 1 de febrero de 2024 por la administración Biden. Ante esta situación calificada como de catástrofe humanitaria por las agencias de la ONU, el Pleno Ayuntamiento de Ordizia, 1, considera que ningún hecho, tampoco los cruentos ataques terroristas de Hamás del 7 de octubre contra la población civil, condenables, inadmisibles y repudiables, pueden justificar de manera alguna los ataques indiscriminados y colectivos contra la población civil que está llevando a cabo el Estado de Israel, con el resultado de miles de muertos, destrucción total del territorio de Gaza y desplazamiento forzoso de toda su población. Pedimos el alto al fuego total indefinido, el cese de bloqueo a la franja de Gaza y el retorno de la población a su territorio, así como el fin de los ataques contra la población de Cisjordania, que se ha recrudecido desde el pasado 7 de octubre. 3. Exigimos al Estado de Israel la liberación inmediata de los presos detenidos de manera arbitraria, bajo el amparo de la detención administrativa, detención sin cargos ni juicio que puede renovarse indefinidamente. Alrededor de 6.000 palestinos han sido detenidos bajo este procedimiento, entre los cuales hay cientos de menores de edad. Ha sido denunciado por Amnistía Internacional. 4. Exigimos a Hamás la liberación inmediata de todos los rehenes que tienen su poder desde el 7 de octubre del 23. 5. Exigimos el cumplimiento de la legalidad internacional y el cumplimiento al Estado de Israel de las resoluciones de la ONU que sistemáticamente ha despreciado. 6. Exige la entrada de ayuda humanitaria constante y sin restricciones, restaurando a la población agua, electricidad, combustible, alimentos, medicamentos y todo lo esencial para la vida. Asimismo, el Ayuntamiento de Ordizia se muestra dispuesto a acoger a los refugiados procedentes de Palestina y expresa su apoyo a la Organización de la ONU para atender a los refugiados palestinos, así como su compromiso de destinar dinero a las instituciones que trabajan a favor de Palestina. 7. Ante la situación insostenible en Gaza y con el riesgo de una catástrofe humanitaria aún mayor, solicitamos al Gobierno de España que continúe instando a la Unión Europea a una evaluación urgente del acuerdo de la asociación Unión Europea-Israel para que investigue si se están cumpliendo los puntos esenciales de la relación en materia de derechos humanos y principios democráticos, ya que si existe incumplimiento se tomen las medidas adecuadas. Y apoyamos el Plan Integral Israelo-Palestino de la Unión Europea, destinado a establecer una paz duradera en la región y atajar la actual situación de violencia, así como una mayor radicalización y nuevos conflictos. El Plan Integral prevé, entre otras cosas, organizar la conferencia de paz preparatoria entre la Unión Europea, Egipto, Jordania, Arabia Saudí y la Liga de Estados Árabes para abordar la guerra de Gaza, pero sobre todo el conflicto palestino-israelí mediante la elaboración de un plan de paz que debe garantizar la seguridad para Israel y el futuro Estado independiente de Palestina, y establecer qué mecanismos políticos y de seguridad y qué otros acuerdos y proyectos se pondrán en marcha cuando se alcance la paz. 9. Apoya la perspectiva de la necesidad de una solución de 2 estados viables en paz y cooperación, como única respuesta a las legítimas aspiraciones nacionales de palestinos e israelíes, y elemento clave para la paz y la seguridad. En ese sentido, el Ayuntamiento de Ordizia hace un llamamiento a las instituciones internacionales para que hagan oficial el reconocimiento del Estado palestino. 10. El Ayuntamiento de Ordizia hace un llamamiento al Estado de Israel para que cumpla con las resoluciones de la Corte Internacional de Justicia, en especial con la resolución del Jurado de La Haya, ante la denuncia presentada por Sudáfrica ante la Corte, en la que destacó la existencia de evidencias jurídicas suficientes para investigar si se trata de un caso de genocidio. Asimismo, pidió al Estado de Israel que adopte medidas para impedir el genocidio, al tiempo que tomó decisiones para permitir la llegada de la ayuda humanitaria a Gaza. El Ayuntamiento de Ordizia da su bienvenida a la multitudinaria manifestación que tuvo lugar el 17 de marzo del 24 en Donosti, en la que se rechazó con rotundidad el genocidio que fue organizado por agentes y colectivos de la cultura vasca y que se está dando en la franja de Gaza. 12. Asimismo, el Ayuntamiento de Ordizia muestra su apoyo al Gobierno de España, que reconocerá formalmente, ya ha reconocido formalmente, el Estado palestino el 28 de mayo. Nire aldetik barkatu, irakurri duzu lehenengo bozketa bez errepikatuko dugu, Asierrek esandako mozioa, kontrako eta abstentzioak ez ditu jaso. Beraz, ez ez inportan, irakatsa, aldeko bozkak, mesedez, lehenengo mozioaren, aurkako bozkak,
Abstentziorik ez. Bigarren kontramozio honi, norbaitek zerbait esan nahi dio. Ikaragarria iruditzen zait. Hemen ikusi dutena. Baina, bueno, a ver, Ana, dos cosas. Yo estuve en la manifestación del 17 de marzo del 2024 en Donosti. Como ya he dicho antes, creo que es una moción que se presenta tarde, muy tarde, muy tarde. Todas estas medidas son... Habláis de que vamos a acoger a refugiados. ¿Qué refugiados palestinos vamos a acoger? Es que no sé qué palestinos... Primero, como ya he dicho antes, yo creo que es que no va a quedar ni un palestino. Pero de quedar, ¿qué palestinos vamos a acoger como refugiados? Si no pueden salir. Si hoy día en Gaza no hay ni un lugar seguro donde esconderse. En ninguno, quizás donde más seguros estén, debajo de todas las casas que se les han caído encima, de todos los escombros que tienen. No hay salida. Entonces, bueno, nosotros vamos a votar en contra, porque creo que hemos dicho ya antes claramente, pero es que ya ahora, escuchando nuevamente la moción, insistiendo en que hay que darle a Israel un Estado con garantías, cuando, no sé, me empieza a chirriar mucho más de lo que ya me chirriaba antes. Y tomando en cuenta la posición, además, de los que presentáis esta moción, votar en contra de la otra moción, cuando efectivamente todos los que estamos aquí presentes nos hemos incluido en condenar la actuación de Hamás, no entiendo muy bien dónde estamos y por eso vamos a votar en contra de esta moción. Bai, bueno, guk ere hasieran Milak esan duen bidetik hemen aipatzen den gauza askokin edo gehienekin bat egiten duen arren, egia da harriduraz hartu deula aurreko mozioaren baita, bueno, zuen kontrako bozka hori, eta guk bai, bueno, mozio honi ere, bueno, ikusita gutxienez hasten ditu ere etzatela egin, guk ere honi, bueno, hasieran esan dizuegu, ados gentela hemen planteatzen dituen ia gehienekin, naiz eta batzuk berandu etorri, Milak esaten zuen bezala, baina, bueno, ikusita aurrekoan ere zueke kontra bozkatu dezutela, gu ere kontra bozkatuko dugu mozioan. Bueno, orduan bozkatzen dugu, nahiz eta esan dituzuen bozkak, baina, bueno, aldeko bozkak. Aurkako bozkak. Galderreguak zerbait esateko. Bueno, ya bukatzeko, ezinbestekoa da, con una guinda bukatzea. Bueno, udala gobernua zareten hoi, desatea, bueno, igande honetan Euskal Eskola Publikoan festa denez, aipatu genuen ere bere momentuan, bueno, dirudienez, antolatzailetik diru kopuru bat eskatu edo diru laguntza eskatu omen zuenez, antolaketa eta egiteko, eta, bueno, lehenengo erabakia ezezkoa edo omen izan da, bueno, dirudienez, beste egoeratan ere ez dalako egin, eta bar. Aipatu nuen tokiko gobernu batzarran, bueno, dirudienez, 31 urten antolatu egin izan da, eta udala guztiak ordaindu edo diru laguntza zeozer eman omen du. Nik datu zehatz ez dauket, baina fiatzen ez, porque las fuentes son fidedignas, bertako ebilako antolatzailea direlako. Eta, bueno, horretaz gain, nahi nuen, bueno, hildo horretan, esan nahi nuen, bueno, ez dela ordizi diru laguntza ematen ez duen herri bakarra izatea, eta, bueno, igual galdetzea, eta zerrendatu ingo dut, 2023 mungia, 2022 Bastidan, 2021 ez da egin, virtuala izan zen, 2019 Errenteria, 18 Lekeitio, 17 Vitoria-Gasteiz, 16 Hendaia, 15 Elgoibar, 14 Balmasedan, 13 Murgia, 12 Zarautz, 11 Bilbao, 10 Amurrio, 9 Bergara, 2008 Barakaldo, 2007 Ondarroa, 2006 Oñati, 2005 Agurain, 2004
Zorrotza urte, 2003 Lasarte, 2002 Agurain, 2001 Bilbo eta 2000 Donostian Odauzke zerratuta behar bada begiratu egin beharko genuen hor ere diru laguntza eman dituzten edo ez, ordizia ez bezala izan bakarra ematen ez duena. Hor argitzagatik bakarrik Mila, alde batetik zuei gustatzen zaizkizuen kreditu transferentzia maravilloso horietako bat egin beharko genuke diru laguntza hori emateko, eta nola beti kontra azaldu zeaten, hor kontraesan txiki bat edukiko genuke ez bukatzeko, nola beti kontra azaltzen zeaten, egun badakizu zuek aurrekontutan ez dagoela zer aurreikusita, eta egie da denon akatsa zentzu baten agian aurrekontun lanketan horrelako ezerrez aurreikustea, denak enekigun bazetorren. Diru laguntzaren inguruan, dirutan, egia da laguntza bat bai jasoko dutela 50. urteurrenarekin, 50. urteurrena hori ere esan genduen, ikastetxearen urteurrena da, aurretik ere eskola publika egon bazegoelako, eta gainea ikastetxeak jaso ezin dunez, guraso elkartek ere jasoko du, eta guraso elkartek ere badakigu ez digultiula 50 urte egiten, baina hori ez da eztabaidagaia, baina zentzu hortan 4.500 euroko diru laguntza bat bai jasoko du elkarteak, 50. urteurreneko ekintza guztietan ere sartu da nik uste festaren antolaketa, eta askotan beste lekutan ere pentsatzen dut lagunduko zutela, baina aste guztia damakigu, bai udaltzaingotik eta bai brigadatik eta bai zerbitzu orokorretako udaletxeko langile guztik lanen, ikusi ez dute ja dagoeneko plazakoa jarrita dago, dauden beste leku batzutan ez duzela, ikastetxetan ez da ezer planteatzen, dena herrigunen planteatzen da, gune ezberdin guztitan bai etablatuak, bai elektrizitatea aldetik behar dituzten ekintzak, iganderako ere elektrizista bat ere kontratatzen on daitezkeen behar ezberdinetako, komun publikoetako garbiketak ere erreforzatzen, nahi dut, aldegun guztian laguntzen horrek ere logikoki badaukala gero ekonomikoki egin dezakegun irakurketa bat. Orduan, momentuz behintzet horrela gaude eta ikusten baldin bada planteatu behar dela aurrekontuan aldaketa bat, egia da momentu honetan ez dagoela inongo partidaik urteurrenena bai, baina hortik hori bideratuko da, planteatzen baldin bada beste leku batzutako ez dakite zer edutan edo, nola egin liteken, eta gero baita ere ez dakit laguntza, EIG-ek ez du laguntzarik eskatu du, antolatzailea berez EIG da, lekuan lekuko nik uste ikastetxeekin batera, nik daki dala, igual oker nago, baina EIG-ek ez dituzte laguntzaik eskatu dunik, eta ikusi beharko litzatekena da, beste leku batzutan laguntza hori nola eman duten, eta ze kontzeptutan. Baina, dirutan zati bat 50. urteurrenetik bai emango zaie, eta gero dirutan agian ez, baina, aste guzti honetan zehar eta aurrekotan ere, antolaketan buru belarri dabiltza udalangile. Gu ez gare inoiz kreditu transferentzien alde, baina zurek oso ituran bihot, bizu gobernun zarete, animo. Eskerrik asko. Noitzen dugu eskerrik asko. Esker.